Zinegoak abiatu da gaur, Julen Nafarrata, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon. Guztia prest, motorrak berotuta, lan asko eginda, ja zinemaldiari, hasiera emoteko. Bai, egia esan gogotsu gauz, ilusio handiarekin, asteburuan eduki doguz lehenengo jarduerak, baina gaur da guretzat egunik handiena, inaugurazio ekitaldia, gainera bertatik bertara, danak alkartuko gara berriro Arriaga antzokian, eta hori, itxoiten ja urduri, baina gogotsu. 19. edizioa dagoeneko, zinegoak entzat. Bai, eta egia esan, azken urteetan asko handitu dan jaialdia da, hasiera batean asteburuko kontua zan, batez be, guretik gurera antolatutako zeo zer, eta gaur egun esteko zer ikusirik, igaz adibidez, naiz eta osasun krisi baten erdian egon 15.000 lagune gerturatu ziren zine aretoetara, eta urton uste dut, marka hori gaindituko dugula, eta ez bakarrik kantitatez, baizik eta kalidadez be bai, eta giro aldetik. Aurtengo zalantzabarik helburuari izango dalako, presentzialtasuna, dauden neurriak errespetatuz noski, baina barriro betopaleku bat izatie, zinegoak badalako hori. Hori da, bai, beti esaten dugu guretzat proiektzio bat, baino askoz gehiago da, azkenean ez da bakarrik pelikula bat ikustea, baizik eta da, bat gure begirada zabaltzea, ez? Zinegoaken ezagutzen doguz errealitate ezberdinak, historio ezberdinak, atzerritik datozenak, eta orduan hor eukitzen dugu aukera beti, gonbidatuak ezagutzeko, ze aurton be, badatoz berriro be nazioartetik gonbidatuak, epaimaiak, eta orduan, horren jaialdi txikia izan da, eukitzen dugu aukera denok, bai guk lantaldeak eta baita publikoak ere, eurak ezagutzeko, galderak egiteko, gero alkarregaz Bilbotik egoteko, eta orduan oso pozik gauz, berriro hori ere berreskuratuko dugulako. Hori lujo eta, Julen, zinemaldi askotan gertatzen da, ez da? Batzuk, ez dakitzik eskubideen fokua jarrita, zinemaldi handiak, Donostian ere badaitugu, zuen zinemaldia, beti dalako ederra, ohikoak ez diren pelikulak, istorioak biltzen direlako onelako jaialdi ezberdinetan, eta zuena, benetan berezia da horretarako, esan duguna, anistasuna, mugak zabaldu, azkenin buru zabaltzeko, kultura anistasunaz gozatzeko topagun hori, lujo bata, protagonistekin gainera esaten zabiltzena. Bai, egia esan nik beti pentsaten dut, ja ezin dute zer gehiago ikasi, ze aurton ja behitu zen bat gauza berri ikusi dituen, eta urtero zinegoaken batean egiten dutzu ondino buruak esaten, egia da, ez? Eta aurton adibidez etiketekin eta holan ibili garela apur bat gure burua zelan izendatu, etiketak bar ditugun edo ez, eta entzuten eta gure artean ere hausnarketa hori egiten batean, berriro ere gure begirada ireki egiten da, ez? Eta orduan nik gomendatuko nioke jendeari etortzeko, ze seguru sorpresa bat hartuko dauela, eta ganera kulturaren bidez, ez? Ikusentzunezkoen bidez, asko zerrezago, eta hobeto sartzen dala, holan. Kriston plano dalako, pelikule bat ikusi, sail ofizialean 16 pelikule, 22 laburmetrai, klaro, ikustezu pelikuletxu bet, eta historiora sartzen zara, eta esan dakue, LGTBI, eta askoz gehiago daudenak, azkanien etiketa horiek apurtzen lanien zabiltzatelako, ikusgarritasun gehiago daukazuen jaialdiak ia ulertzen dan. 19. edizioa dalako, honetan fokua jarrita zauzizuek 2 hamarkada. Iruditzen zait azken aldian jende asko gerturatzen ari garala, honetara bebai, indarra hartu du publikoa zabaldu da beti holan egon da, zelan ikusten zuie? 2022 zelan dator? Esango nuke zalantzari gabe. Askunde itzela egon da azken urteetan, eta lehen batez be etorten zan, berez konbentzituta zegoen jendea, ez? Eta horiek ere importanteak dira, noski, eta batez be, apur bat gure sarea etortzen da asko zine aretoetara, baina baita be bai apur bat kuriositatea duena, kulturaz beste barik gozatu gure dauena, agian LGTBI identidadeekin bat egiten ez dauena, baina gure dauena apur bat, hori bere begirada zabaldu, ez? Eta orduan, esango nuke, gero eta gehiago edatzen ari garela, gure jaialdia be bai lehen areto bakarrean antolatzen zan, eta gaur egun gauz Bilbo Rock, Golem Alondiga, Bilbao Arte, Arriagan, Pabellón 6, La Fundición, Badulaken ere, orduan egongo gara areto pilo batean, azkenan hori gure dugulako, sexu anistasun hori edatzea aliketa gehien Bilbon, eta gero Bilbon amaitzen denean jaialdiare bai, goaz Euskal Herri osotik 59 herritan, gaur azkena sartu da, 59 herritan egongo gara, eta hori bai da zoragarria, herri txikietan ere, alako edukiak egotea, zen normalean
zailagoa izaten da, halako edukiak topatzea, herriko kulturetxetan, zine areto txikietan, eta orduan, gu superposik ze ikusten dugu benetan gero eta gehiago handitzen ari garela. Zema lan, Julen, entzuten hau, eta pentsaten, azteko hauza haudanak kolokaten zema landakon, haudana egiten. Zemat areto, zemat proiektzino Bilbon, Bilbotik kanpo, esan duzuna, gonbidatuak etorri hori guztiak kudeatu, zema lan, baina zelan ederra. Bai, nik egia esan, gustu handiz egiten dut, eta oso beti esaten da, baina gure kasuan be Holanda, oso lan talde profesionala eta ona daukagu, primeran pasatzen dugu, eta hori nik uste dut oso importantea dela lan egiterako orduan, ni esnatzen az, eta berdin jata lanera joatea, ze ondo pasatzen dugu bebai, jaialdian bertan bebai, desiatzen gauz ez amaitzeko, naiz eta lan karga handia eukin, eta biz, eskuartean dekuzun hori, katalogo hori ikusten abielako, hau dana dau, martxoaren 7 bitartean. Hori da, leku ezberdinetan, ordu berean, Bilboko leku ezberdinetan, soratzekoa da, hor ere voluntario sare bat badaukagu jota zu lanean, eta eurak barik ezinezkoa izango litzateke egitea, eta hori, ea zelan irteten da, gaur dekogu apur bat azikera. Irekira gala hori bitu Albertina Karri, ikusten nabi, lorezko saria Albertina Karri nor da bera? Beitu, bera da Argentinako zinegile bat, aktivista feminista bebai, oindala urte batzuk eukigen duen bere azken pelikula, Las hijas del fuego, eta berak egiten dagoena da apur bat, gorputzen sexualitatea, emakumeen gorputza eta sexualitatea landu, baina emakumeen begiradatik. Askotan zinean, landu izan dena da, emakumeen gorputza, baina beti gizonezkoen ikuspegitik, ezta? Eta berak lantzen du hori, emakumeen sexualitatea, lesbianismoa, sexu esplizitu bebai, edo oso maila esplizituan, eta berak hori bere modura lantzen du, oso modu berezia dala gainera, eta gero bere zineare bai oso politikoa da. Azkenean, berak justu askotan esaten dugun hori personala politikoa da bere kasuan bete-betean betetzen da, azkenean berak ere, bere gurasoak Argentinan, bertako diktadurak eta holan errepermititu zituen, eta erail bebai, eta orduan berak kontatzen du apur bat, Argentinako diktaduraren hori pasadizo batzuk, bere familian oinarrituta, eta hori guztia ere zinemara eramaten du, eta orduan, bada emakume oso potentea, eta gero, nik uste oso diskurso berezia botoko dauela Arriagan eta indartsua. Eta aurrez aurre ikusteko aukera izango dugu, esaten gabiltzena, bertan egongo direlako. Klaro, hau dana, zelan egiten da lan hau? Nola aukeratu? Pelikula hauek, zeuek ibiltzen zarete ikusten noski baietz, eta arrantzitzen egongo zarete, baina jende hurbiltzen da bebai, ja bi hamarkada direlako, izen bat daukalako nek bebai, zelan egiten da apurtxuet, autoemun hori eta gero aukeraketa hori, guk gero zer ikusteko? Bitu, kitzen dugu, aurton adibidez, 600 pelikula baino gehiago jaso ditugu. Atera kontu bakor, zelako lana dagoen hori guztia begiratzen, hautatzen, eta hori dena. Azkenean batez be, alderdi bi hartzen dira kontuan, alde batetik sinematografikoa, apur bat kalitate sinematografiko aldetik, estetikoki eta hola, baina gero be bai mesua, ez? Edo apur bat pelikularen intentzio politikoa zer nolako gaia lantzen duen, ea zerbait berria eskaintzeko daukan, eta orduan horren arteko oreka bat egoten da, eta beitu, osasun krisiak honetan ez du eraginik izan, ze urtero bezala pelikula pilo bat jaso ditugu eta kalitate handikoak, hor nahiko genuke eta ja aprobetsatzen dut esateko euskarazko gehiago jasotzeko. Segia esan, oso pelikula gitxi jasotzen doguz, LGTBI kontuak lantzen da bizenak eta euskaraz eginda dauzenak, ez? Eta guk aurton ere ziklo bat eukiko dugu, erroak, 4 filmi eukiko dugu zor, 2 euskeraz, eta nahiko genuke gehiago eukin, apur bat, gorailu izateko eta indartzeko hori, ez? Beraz, deia zinegoaketik desiatzen gauzela euskarazko LGTBI pelikulak estreinatzeko. Deia, eginda.